Alasepo Kultura Elkarteak aurten ere herri musikaren jaia ospatuko du. Gaur ostegun hasiko gara. Gaur eukiko dugu kontzertu bat, bihar solasaldi bat, euskararen inguruko solasaldi bat, eta larun batean egun osoko festa bat antolatuko dugu, dinbilidan basuetaken artean lemapean. Eta gaia aurtengoa izango da 30 urte, Alasipoko 30 urte beteko dituelako, 30 urte eta industrializazioaren munduan murgilduko gara. Pentsatu genuen zelan isladatu orain dela 30 urte zegoen errealitatea, eta errealitatea ura zalako, ez? Ba, industria, giroa, eta bueno, eta horregatik aukeratu nahi izan dugu hori, Labe Garaien logoa eta Alasipo jaia izkiekin jolastuz, Alasipo jaia letrak erabiliz, ba, egina izan diogu omenaldi txikitxo bat, ba, orain dela hori 30 urte Barakaldon zegoen errealitateari. Urte osoan egon gara lanean, bai eskolan Alasipon, bai auzoan, eta bai egin diren kulturekintzetan ere, eta bueno, kurtsoari bukaera emateko, ba, erabaki dugu modu ezin hobea dela jai giroan eta jai baten bitartez egindako lan guztia eta izandako laguntza guztia ba, ospatzea. Larun batean, 12:00 kale jira erraldoi bat egingo dugu Anaien Parketik San Bizenteraino. Gero San Bizenten, eguraldi kaskarra eman dutenez, zuzenean Alkartun ospatuko dugu. Orduan, Alkartu eskolan prestatu dugu mikro irekia, egongo dira aurrentzako tailerrak, gaztelu puzgarriak, eta festa giroa. Eta gero Herri Bazkaria izango da, eta Herri Bazkariaren ostean egongo da erromeria bat, eta erromeria eta gero elektrotxaranga. Gainera eskolako lagunak eta eskolako ikasleak direnak. Aurten oso lan handia eduki dugu, bai, eta urte osoan zehar egin ditugu hainbat eta hainbat ekintza, eta pentsatzen genuen aprobetzatuz 30. urte hurren azala, ba, aldaketa bat egitea, apurtxo bat lasaitzea, eta festan emanaldirik egin ezean ba, egitea mikro ireki bat, eta modu horretan jende guztiak ba, aukera izan dezala estenatokira igo eta nahi duena jotzeko. Orduan, gure asmoa horten da bai irakasleok eta baita ikasleok ere ba, presiorik gabe, azkenan emanaldia nahiko gauza potenta izaten da eta presio handia eta lan handia suposatzen du, ba, oraingoan egin dugu zeozer lasaiagoa, eta gure asmoa da ba, 30 urte hauek ganoraz eta lasaitasunez eta elkarrekin ospatzea. Baskarirako hemen Alasipoko bulegoan apuntatu zaitezkete, gonbidatua zaudete, así que animatu eta etorri gurekin baskaltzera eta baskalostera eta jaiaz gozatzera. No, gonbidatu nahi dugu jende guztia San Bizentera etortzen, ez bakarrik larun batean herri musikaren festara, baizik eta gaur adibidez egongo da ekintzara, gaur egongo da Kikar artean espazio kreatibo berrian egongo da kontzertu bat, soinu bandekin erlazioa ikuko duena, Mungiako musika eskolako ikasleak datoz, gainera musutruk, oso jende jatorra, eta bihar egongo da euskararen inguruko solasaldi bat, euskara eta industria elkartuko dituena, eta bueno, eta oso aukera polita izango da atzera begiratzeko eta ikusteko Barakaldo orain dela 30 urte nola zegoen euskararen esparruan eta nola dagoen gaur egun. Bueno, ba, animatu nahi dugu bukatzeko, jende guztia animatu nahi dugu larun batean herri musikaren festara etortzen, jantzi lanerako arropak, danak lan ikaragarria egingo dugulako, ezta? Gogoratu, 12:00 hasiko garela kale jiran, eta elkartaratzea Anaien Parkean izango dela.